Urte batzuk daramatzagu ikastetxe eta ikastolekin lanean ikasleak eskolara seguru joan daitezen. Bizikletaz edo oinez, baina auto hartu beharrik gabe. Eta heldu baten laguntza behar izan gabe. Bide, segurtasunari buruzko prestakuntza eman dugu eta aste honetan lan horrekin jarraituko dugu Abendaino eta Zabalgana ikastoletan. 22 ikastetxeko inguruneetan ere lan egin dugu espazio seguruak izan daitezen. Legealdi honetarako nire konpromisoa programa horiek bultzatzen jarraitzea izango da. Aurren segurtasuna hobetzeko eta garraio bide iraunkorragoak sustatzeko.